Bai, azkenean ba, partidua galtzen duzunean ez da bat erraza, gainera, bueno, sentsazioak ez ziren guztizunak, baina, bueno, orain bi partida garrantzitsua ditugu eta horretarako lan egingo dugu eta haietan ba, garaipena lortzea espero dugu. Bai, ostegunean kopako lehenengo kanporaketa dugu, han bigun, guk espero dugu ba, partiduna egitea eta batez ere ba, emaitza ona lortzea, gero bueltako partidan ba kanporaketa aurrera joateko. Kopa ba kompetizio ba ilusionantea da eta guretzat ba oso aurten oso garrantzitsua da eta horretarako ba lehenengo partidan ostegunean ba alik eta partidu beren egin nahi dugu lehenengo gainera bueno lehenengo mailako aurkari bat dugu zaigu eta hori ba arez eta ilusio handiagoarekin ba hartu behar dugu partidua. Bigarren taldetik igota ba, ez da erraza lehenengo urtean ba minutuak izatea eta bueno alde horretatik ba lehenengo partidu hauetan ba minutu ugari izan ditut eta gainera bueno partidu batzuetan ba taldea laguntzeko posibilitatea izan dut eta horregatik ba oso pozik nago, baina badakit ba orain ba jendea itzuli da eta kompetentzia ugari dagoela eta lanean jarraitu behar dudala minutuak izateko.